kaixo. Kaixo! Uste domunen postu bat, zala baina. Kaixo, Ni Pruden. Pruden, zertzea, prudentzia. Osa, Prudentzoko egunean jaio nintzen, horrela jartzen diate de. Montea, baina Ainhoa da nire izena, Ainhoa da zure izena, Ainhoa Pruden, bale. Kaixo, eta zu? Gigi. Gigi, urte askotan dago, Gigi izena duzu? Ez, Pablo. Pablo, bueno, urte askotan dago, Gigi, Pablo, Ainhoa Pruden, eta zu? Ni Jonea Sekas. Jonea Sekas. Urte askotan dago, bueno, ni Mikel. Merirekin etorren naiz, Maria Merirekin, eta zente hemen festetarako eta peñarako dirua biltzen dezuela. Bai. Jode, ematen duen ez, mai elektorala. Hombre! Eta zer egin behar da. Ba, izena eman, eta ordaindu. Bueno, ba, a ber, 12 euro badazkatzen. Ni bilete gutxa, ber, 2, 4, 11 eta 12. Holaxe, jolin. Ba, primeran. Lehenengo abizenak eta izena abizenak jarri hori da. baritugu. A ber, Mikel Pagadizabal, bueno, la Pueblan Michael, naiz, claro. Bale bada ni Michael. Bale. Michael Ba, horrela Pagadi. jartzen dizut Michael orduan, Pagadi, ezta? bai, jarri Michael Pagadi. Primeran, bale. Pulsera. Oso ondo. Hore bat, pulsera bat, zuen pulsera bat matea. Ba, eta zerranda luza dakazute? Bai, ikusi. Irekizu. Zerrenda zerrendonda hau, Larunda 55. Benean, tani, larunda 56. Hori da. Bueno, Michael, bai, baita bai. zaizu zapia. Zapia ere, bai, karo. Esan Hombre. duzu zapia, jaio berria eta 18 urte bete dituzena ematen Baina zu dizuzela. berria zarenez, Bai, eta dakar 18 hiru aldiz ia, así que... eta gainera La Pueblako jaietan zapia eraman behar da, egunero. Bai, zapia egunero? Bai. Azkeneko unian guzai harra izan du. Bueno, eta orain ja zara peñakoa, Peñakoa naiz. Nomine Padre Espiritu Santi. Jo, eskarrik asko, Eginda. hore bat. Listo. Falta zaigu. Beste gauza bat? Bai, ikusi, Jone aterako du. Hau bai da. Mutila zarenez alkondara eraman behar duzu. Bale. Neskak ematen dugu gona, baina mutiak. Gona eta guk alkondara, bale. Oi. Oso guapo, ¿no? Bai, Horrela joder. guapo. Guapísimo. Primera. Bai, lagundu, Gigi favorez. Gaizki sartu. Horrela Horrela, blusarekin. perfecto. Horrela maila. Joder, maravilla, bai. Vamos. Joli, badu katxasta guztina, hola. Eta festetan badak ez dute eginkizunen bat edo? Bai, Bartolo daukagu. Bartolo. Eta ze gertatzen da Bartolorekin? Ba, bere etxean dago eta jisten dugu hemen. Eta ikusi daiteke hori? Bai, nahi baduzu orain, jasoko dugu hau eta igotzen Bai, gara... lagunduko izan nahi bazue. Nahi baduzu, Zu venga, dirua ba. gorde, importante. Hori da garrantzitsua da. Bai. Pablo Gigi, Maria Meri, Pruden Ainhoa eta Jonea Sekas. Ekipo ja bagaude, ezta? Bagoazen Bartoloren misterio argitzera. A ber, nun dagoen Bartolo? Hemen marron Marron? daukagu, Ai, bai? ba. Txoko polita, bentxe. Hemen bizi da Bartolo? Bai, bizi da. Adio. Hemen daukagu. Hau da Gure Bartolo? Bai. Ni pentsatu persona, bazala, no? Ez. Ai, ba, eta Bartolo dago pizka plastikon sartuta, ezta? Bai. Envasado al vacío, esaten da mesela. Bartolo zan. Ko panpina. Eta Bartolo gerin, zer gertatzen du, zer egiten da? Jisten dugu enparantzara. Enparantzara. Sevillako prozesi batien bezala, ezta? Hori da, gutxo gara bera, Al bai. cielo con ella, hori da. Ba, duela urte asko. Vale, De hecho, vale. peña hasi zenean, esan gizon bat, Zertzan? hartz bat. Hartz bat. Logroñoko jostailu denda batean erosi zuten. Nola, Animatuko zara Pagadi hartzea Bai, noski lau hartzeko. artean eta jitziko dugu. Plastikoarekin o plastikoa gabe? Venga, kenduko Kenduko dugu. ditu? Bale, venga, hori da. Horiki kenduko Hementxe, dugu. Bartolo, gordaitzen dute San Jacobo bat bezala, hementxe. Epa! Hola, zete, ole! Oso ondo! Bita hiru, eta! Haupa, Bartolo! Bueno, eta musika edo ematen dezue? Bai, txaranga etortzen da. Txaranga etortzen da? Bai, Eta txaranga guzingo dugu, kantatu bitartean? Ez, ekarri dugu altauz eta guztiz bai? jartzeko. Eta Hombre, non dago? Gigi dauka, Gigi dauka, Gigi! Eman radioari, edo bafleari. Ba, pisatzen du Bartolo, kena, madre mía. Ya está. Ez? Apa, Gigi, disco Gigi. Epa. Animo, Gigi, Animo. txaranga ipini. Hala. Animo, Gigi, txaranga ipini. Txiko dut pizka bat? Txiko, horrela jarriko dugu dela. Pablo, dakizu. Ya está. Hemen arazo tekniko txiki bat daukau. Martxantan San Bartolo, me daizte. Pagadi, listo, venga, venga, ba. tipo. Eman molu.
Bi. Jo ez, dago... Hiru, venga. Yepa la changa. Yeah. Yepa. Hola la Puebla. Venga, con Bartolo. Jaitiko dugu. Yepa. Hola. Hola, Yepa. Venga, equipo, la Puebla. ¡A muerte! ¡Vamos!